Kaixo, egunon eta ongi etorriak Altzora. Batzuk ezagunak, herrikoak, beste batzuk beste herrietatik etorriak, baina denei ere ongi etorria. Gizaki denetik beti izan du jakin-mina, hori da pertsonen ezaugarrietako bat. Eta gaur hasi eta datozen lauzpabost larun batetan jakin-min hori pixkat asetzen saiatuko gea. Noski, ez du osorik asetzea lortuko, ezinezkoa delako, baina alegintxo bat behintzat egingo dugu. Horretarako, gaurkorako, baditugu hemen ja hiru adituak ere bai, eta gehiago luzatu gabe aurkezpena egingo dut. Lehen hitzaldia hemen txanda aldaketa txiki bat izan da. Lehen hitzaldia Gaizka Arangurenek egingo du. Bera ezaguna da, Altzon lehen ere sarritan ibilia, eta Iruñako semea da, 57 urte, betidanik euskaran eta euskal kulturan eta historia zaletua. Tartean, batzuentzat behintzat ezaguna egingo da, intsumiso garaian eta desente borrokatua ere bai, urte asko pasa dira. Baina gaur ekarri dugu ona batez ere historian eta euskal kulturan aditua delako. Berak emango digu aurreneko hitzaldia, eta gero jarraian, bigarrena Josu Narbartek. Atsedenaldirako kafe bat hartzeko tartetxo bat egingo dugu, eta gero jarraian mahai ingurua, 3 pertsonakin eta aritz moderatzaile izango delarik. Dauzkazuen papelak eta eman dizkizuenaz aparte, Navarraletik Beñi Agirre eta etorri dira, eta berak eskaintzen digu baita ere, azkeneko atera duten argitalpenean, hain zuzen, Gipuzkoari buruzko 2 artikulu badaudelako, eta nahi duenak gero izango du hori hartzeko aukera ere. Besterik gabe, esandakoa, ongi etorria disfrutatu, eta Gaizka, zurea da, hitza. Ia hori pasatzen dugu. Eta bixak entretenigarri egiten dugu. Baina nik eta bin argitu nahi nuen. Ni aditu baino, historian aditu baino, nahiz eta paper batean daukadan historian doktore naizela, ez daukazen ikusitik, ze antropologia aferak dira, baina historia programa batean saltu ninduten, egia erran egin dudana izan da azkeneko hamarkadetan, bai, historiari buruzko jakin-min handia daukat, gero jakin-min hori antropologia aldera joan zitzaidan, eta azkenaldi honetan ointxe, batzen nio Josuri uste dute momentu honetan arkeologiaren iturria dela interesgarriena gure iraganeko mugarri partekatu horiek identifikatzen dagoen, ezta? Eta ematen du hortik izanen ditugula, eta izanen ditugula aurkikuntza interesgarrienak eta adierazgarrienak. Orduan, egin dudan gauza bakarra da, benetako adituek aspaldidanik erran izan dituztenak aintzat hartuta, saiatu naiz antolatzen nire uste apalean, eta nire ustea da, eta ziur aski, hainbat aditurekin bat egiten dut horretan noski, Euskaldunen komunitatetzat jo dezakegun horrena, ze hor ere definizio desberdinak egon daitezke, egituratu ote den garai guztietan, ze puntura hartio eta ze puntura hartioko antolaketa izan ote duten, pixkat horri buruzko hausnarketa egin, ez? Eta hori harri dut, -78, -76 nezakeen, ez? Data esaktua, uste dute, Irulegiren kasuan, eskoaren kasuan 76 izaten dela, hortxe izaten da ere Iruña, Pompeio Iruñera heldu zenean, hortxe, gerra sektoriarrak, eta 1162 hori bai zehatzagoa da, izan ere, data hori da, antxo jakitunak Iruñeko erresuma, Nafarroako erresuma juridikoki bihurtu zen data zehatza, ezta? Eta tartean noski, pixka lehenago, utziko ditut gauzak Josuk, hain zuzen ere, Gipuzkoa kontzeptuari buruzko bere hausnarketa sakona eta landua egin eta aurkez diezazuen. Eta Irulegitik Gipuzkoara erraten dut zen, orain badugun Irulegiko eskuaren dokumentazioa, dokumentazio batetik bestera eta
eta froga batetik bestera jauzi egiteko asmoa daukadalako. Hor duzue Irulegiko kaskoa goitik, eta ikusiko du gehiago, baina ikusten duzuen zauden dela, hau da Ertaroko gaztelua, Erresumako gaztelua, baina inguru guztia da -1 mendeko hiria. Eta hiria diot, eta hori zibaratu nahi dut, zenbait aditu eta arkeologok ere erromatar hiritza jotzen dituzten horietan, nire ustez betitzen beharko genuke erromatar garaiko hiriak, hiri baskoiak gehienetan. Bestinaz litzateke gaur egun esatea bezala bizi garela Altzoko herri estatu batuarrean, gutxi gora bera, edo, imperiopean daudelako, baina hiri baskoiak dira, eta hor batzuk erraten dute, Santa Cristeko erromatar hiri monumentala, Santa Crist eslava, Nafarroa garaian. Eta ordea deitzen diote el poblado vascón de Irulegi. Poblado Baskon monumental ciudad romana, baina monumental ciudad romana 12 hektaria dira eta poblado Baskon 14 hektaria. Orduan, gauza horiek adierazgarriak dira, ez zaintzat hartzeko. Hau da, sumaria gutxi gora bera eginen dudan jauziena, eraukon, nire ustez, Irulegiko eskuko idazkunaren hitzik adierazgarriena delako, denak sorionek edo sorionek da. Eta horrekoan Javier Belazarekin hitz egiten, bai, gaizka, eraukon, ahi ez da esaten zuen berak, ez da? Bueno, erromat hartzea, gerlariak, hori Mikel Pozoren tesia eta gerora liburu atera du Monteanok, kronistak, Iruñeko erresuma, hortxe daukagu Gipuzkoa eta Nafarroko erresuma. Orduan berriro ere, Irulegi hiriak, eta aipatzen dizuen ez da ikusten, ez? Bueno, esaten izuena. Hau da Ertaroko gaztelua, baina hau da dena. Igual zuetako unitz igo zarete azken alde honetan, ez? Turismo nahikotxo daukate, aspaldian, Arangure gorrekatek egin ez. Eta garai batean igotzen ziren batzuk igotzeari. Honengatik lasai, Ke ba? Ez, baina bere ez duten pertzerako behar egiarran, lehen ikusi da. Baina ez duten pertzerako behar. Gero bilduko naiz bideoren bat jantziko. Baina, bueno, zergatik jarri dut, Irulegi, Iruña, Beleia, Irun, beti erro berdinarekin ari gara, eta beti ari gara 2000 urte duten lekuetaz, adierazgarria, etimologiak eta lekuak. Buruan izan dezagun, horrezaz gain zirraski burura estorriko zaizkizu bertze batzuk, bertzeak bertzea esatatrako Irunberrik, ez? Eta beste hainbat, eta nola esaten zenuen aurrekoan moneta batean agertzen zana? Orkairun. Hori baskoi zeka bat, Orkairun. Hori, aurreko batean hasi zinen batzuk zerrenda bat egiten iruz hasten zirenak edo bukatzen ziren hitzak. Baina gero dago aurrekoan Armendariz Martija, beste arkeologo batekin izanun 2 orduko bere bulegoan nola galderak eta erantzunak egin da, eta esan zian, gaizka, tenen kuenta, tamen Andelo, Pompelo, eta Elo hori, Elo, Ilun, Irun, azkenean, erromatar batzuk ere idatzi zuten, ez? Pompeyo y una palabra latinez jarri zuten, una palabra indígena, Irun, Elo, Ilun. Iruña, iria azken fina, iria. Etimologiak eta lekuak eta urteak adierazgarri. Eta hemen daukagu gure altxorrori eta eztabaida iturri eta nahi dugun guztia. Eta egin dut gauza bat, nola nire, ez dakit, joera handia daukat lehen Xabierrek aipatu du ibili naizela batean edo bestean ez aditu gisa berriro duen beti ere divulgatzaile lanetan behintzat eta azken finean gure herriaren imaginario kolektiboa likatu nahian edo bakoitza berela etxoa jartzen du, momentu honetan ari gara tokian hain zuzen Irulegiko eskuari buruzko dokumental bat egiten Arantzadi Zientzia Elkartearekin batera. Eta nola altzon badaukagu nalako konplizitate bat, esan diet lankidei, jarriko diet, utziko diezuei hartzen
trailerra altzokoei eta baimena eman didate. Orduan, jarriko dizuet trailerra, eta horrela entretenigarriagoa ginen dugu azalpena eta abia punto badaukago. Euskaldunok badugu misterio izaera gure sorreran inguruan. Eta gure sorreraren inguruan hizkuntza dago. Eta Irulegiko eskua bihurtu da hasierako aparteko pieza bat. Material ezberdinen artean, brontzezko zati txiki bat azaldu zen. Pixkanaka joan nintzen, hainbat ordutan, bistaratzen ondoren eskua zela jakin genuen pieza hori. Lo que se apreció era una serie de líneas y entre esas líneas o una serie de rayas que marcaban una escritura. Los puntos están sobre esas líneas. Ves perfectamente cómo los puntos siguen una línea previa de caligrafía y es lo que conforma la escritura. Latinaren aurreko idazkeran eta momentuan bertan ezenekian gehiago eta gainera eskuari begiratzen genion gura begira, beste aldera. Hizkuntzalaritza naizen aldetik ematen dit ezin egon bat. Nola demontrek ulertu dezaketan ondo lehenengo hitza eta hain ilun gertatzen zaizkidan ondoren datozen beste guztiak. La pieza está escrita en un sistema gráfico muy peculiar. Se trata de un sistema gráfico derivado, sin duda, del sistema ibérico, pero que ha sufrido alguna adaptación. Por lo tanto, podemos empezar a hablar, a partir de la pieza de Irulegui, de la existencia de un sistema gráfico propiamente vascónico en funcionamiento en esa época en el territorio. Como todos los descubrimientos, al principio pues lo que hace es abrir muchas preguntas, pero también nuevas vías de investigación que se van a seguir desarrollando en el futuro y por tanto creo que es un ámbito fascinante y esperemos que en el futuro se encuentren también más inscripciones de este tipo y que esto sea pues la construcción del conocimiento a lo largo de varias piezas que nos permiten poco a poco ir completando este puzzle que es acercarnos a las sociedades del pasado. I mean, the discovery of the hand is quite remarkable, and it seems to be one of these once-in-a-lifetime discoveries that I've seen obviously in the international media. I could only wish that we had something similar from a British context. Il faut penser que cette inscription donc, nous donne une attestation écrite du proto-basque très ancienne. Cette inscription, si elle est affichée, c'est pas simplement parce que quelqu'un a su l'écrire, c'est parce que d'autres personnes savaient la lire. Jendarte batean bizi gara eta noski gure lanak badu bere alderdi sozial hori. Eta askotan sartzen gara erosoen ez diren ikergaiak ikertzera. Baina ikustu horiek dira gure herriak eta oro har jendarteak behar dituen irakaspenak. Irulegiko testua misterioa dela. Misterio hori lotu egin daiteke hizkuntza gisa euskararen misterioarekin berarekin. Bakarrikan euskararen kasuan gertatu egin dena Europa mailan antzinatetik orain arte iraun egin duen hizkuntza bakarra dela. Inperioaren barruan hitz egiten ziren hizkuntza guztiak desagertu egin ziren. Eta hor dago gure misterioa, euskara etzan desagertu hor. Zergatik?
Bueno, zergatik, ez? Hor, garbia hitz egin du Gorrotxategik jarraikortasunari dagokionez, orain arte hitz egin duena baino, beraz, hau primizian ikusten duzue, ahaztu zait, azpitituluak albidetzea, eta orduan frantsesezko eta ingelesezko zeak igual ez dituzu ulertu, baina nik uste dut kontestuan barne biltzen direla, ez da, azken binean naziarteko adituen iritziak dira. Eta berriro hirietara guaz. Izan ere, antolaketaz jardun behar dut, eta antolaketari dagokionez, badirudi, garai honetan, eta hori aurreko gunean Ermendariz Martijak erraten zidan, antolaketa hirietan antolatzen zen. Pentsa dezagun igual Grezia garaiko hirien, hirien antolaketa hori, garai hartan ere, askoi horiek hirika antolatzen ziren. Eta momentu horretan iristen da imperioa. Hau da, betidanik eta imperioaren etorrerarekin honi buruzko hausnarketa egin nahi nuen, ez? Alde batetik, beti ikusi izan dugu Euskararen bilakaeraren nolabaiteko mapa hau, ez? 2000 urte, dirudinez guzti hau hartu zezakeen eta koloreetan, momentu honetan daukana, eta gero daukagu bertze teoria bat, Santiago Albornoz, eta orain abaituak eta beste batzuek, eta ETB-en kantxa nahiko eman zitzaiona Alberto Santanaren zearekin, eskalduntze berantiarrarena, ez? Honetan sakonduko dugu tarteka ibilbide honetan, ez? Nola, Garona garaitik, hori, Akitania, Erromatarrak Akitania zeritzoten alde horretak eta batez ere Garona garaia honetatik, etorri egiten den gaur egungo Euskararen aitzindaria, eta arazoa da teoria horrentzako, azkeneko arkikuntza arkeologikoek kolokan jartzen dutela, ez bakarrik signario iberikoz idatzita dauden eskuaren gatik, eta beste gauza batzuen gatik, baizik eta baita ere, gero eta gehiago ere hegoaldean saltzen ari den aldareen gatik bertzeak bertze, ez da, Erromatarreko aldare horiek teonimo eta antroponimo, arrez ere teonimo euskaldunekin. Azkeneko eta gero ikusiko dugu, Larrae, Larunbekoa, ez, baina bertze batzuk ere bai. Orduan, hemen bi euskalduntzia berantiarrak baditu bi teoria epela eta bestea muturrekoa. Muturrekoa ditzatea hori Garona garaitik etorri zela, lehenago, Erromatar Imperio baino lehenago hemen mintzo zen hizkuntza ez dakigu zein zen eta desagertu egiten da, eta Garona garaitik dator hegoaldera. Hori da muturrekoa, gero epela da, ez, Nafarroa garaian ere bazegoen hizkuntza hori, agertu diren gauzekin zaila da hori, eta Nafarroa garaitik baskonizatu egin ziren mendebaldeko lurraldeak, ez? Hori dira bere bi hildoak. Interroganteak guztien ditugu, ez da bai da beti dago lauko ongi eta kontrobersia gainera gauza hauetaz hitz egiteko aukera ematen duelako, ez da sustatzen duelako. Nola nahi ere, eta kontrol politiko militarrari dagokionez, eta baita ere, noski, edadura kulturalari dagokionez, hau da, Imperio Erromatarra 100. urtean gutxi gora bera, ja, Hirurogiko eskoan 175 urte geroago ari gara. Hala ere, gauza bat bai epatu nahi nuen honi buruz, aztu zait, jende gehienak ez dakiela. Hirurogiko idazkuna ez da signario iberikoz, garai hartako baskonikoz agertu den gauza bakarra. Garai hortakoa bertakoa aurkitu zen brontzezko xafla batean, Arangurengo brontzea deritzona, 80. hamarkadan metal detektoreekin, furtiboek eta ez dakigu zehazki Irulegin bertan zen ziurraski bai, eta hori Zaragozako museoan omen dago. Beste gauza bada ez dutela aurkitzen, baina omen dago Zaragozako museoan, zen dute ez dakigu zehazki gertatu den xafla horrekin, baina irudiak badaude interneten, sartzen baldin moduzue brontze de Aranguren, azaltzen zaizu, eta ikusiko duzue oso antzeko xafla dela, eta idazkuna ere baduela modu bertsuan. Modu bertsuan. Hori Belazakera eztertu zuen bere garaian, eta Irulegiko eskuaren azalpenarekin, hori ere baskoitzak jotzen da noski, eta, garai bertako, ematen du pertsona berberak egina. Ikusten baldin baituzu ematen du, estilo berdintxua edo. Garai hartako ingurukoa bintzat, ez? Eta bertzea da Andeloko
mosaikoa ez da, ze teorian mosaikoa deitzen zaie erromatarrak direna, hau da pavimento baskoia, esan nahi dut. Erromatar kultura iristen da, edo gauza batzuk iristen dira, igual soldaduak baino lehenagoia, eta pavimentoa daukaguna Mendigorrian, Andelon, da gerora ere mosaiko deitu denon Andelozkoa, baina ez pavimentoa da, eta horra saltzen da, signario iberikoa, jarri behar nuen hemen, aurrek justu eske larun batean egon nintzen berriro ere ikusten. Eta argazki batzuk egin ditut, eta telefonan ditut, eta ez dut hemen jarri, baina, bueno, sartzen zarete Andelo, mosaiko de Andelo jartzen duzu, eta hor signario iberiko baskoia, zea baskoipineekin, eta saltzen da ere, zea, eta, bueno, belazak hiru gauza horiek harremanetan jartzen ditu automatikoki, ez? Esaterik ere, baina, bueno, bi belazak bintzat, iruditzen zait oso ongi azpimarratzen dituela, hiru gauza horiek ezin direla banandu, eta harremanetan daudela, eta gauza bera adierazten dutela, eta garai bertsuan. Erromatarra justu iristekotan daudela, edo pixka bat lehenago. Tira, hau azaldu dugu. Beraz, hemen, Euskal Komunitate garai hartako baskoiak edo erromatar imperioan barnebiltzen dira nola edo ala, ze badaki, nola edo ala diotze, garai batean esaten zen, erromatarren aurka borrokatu zela, gero barnebildu zirela nahiko lasai, eta gero badakigu ere, Sertorio eta Pompeioren arteko gatazka horietan ibili zirela, ez dakigu batekin edo bestearekin, baina Irulegiko hiriaren deusestaketa, izuzen ere, gerra Sertorio horren ondorio omen da, beraz, bueno, hor egon ziren gatazkak, eta hortan parte hartuko zuten nahi eta ala nahi gabe, baina gero argi dago kohorte baskoiak ibili zirela hortik, ezta? Eta mertzenario gise ibili zirela baskoiak imperioan barna Erromaren aginduetara. Hori jakin badakigu, beraz, antolaketa, imperioaren barneko antolaketan, eta nik uste dut gaur egun ja nekez erran daiteke inongo Euskal Herriko tokia erromanizatu etzenik, erabateko erromanizatutako lurraldetzat jo dezakegu, baina bueno, Josuk erran diezazueke horretaz askoz ere gauza gehiago. Eta jauzitxo bat egiten dugu, bueno, ez da, jauzi handia berez, eta hau Arriaundi da, Arriaundi larun dago, eta hori da, bueno, aurkitu den monastegia, eta monastegiaren putzuan aurkitu den azkeneko aldare hori Larrae, edo Larae, kasu honetan, horrekin ez da. Argazki hau da ikusteko non dagoen, ze, hortik Aralar inguruak eta, Irurtzun dago hortxe ondoan, bai, esan nahi dut ez gaude Irurruti hemendik ere, ez da zuzen, airez ez dakit, ez dut uste 30 kilometro honen direnik airez, larun betik ona, ez dakit, hortxe. Bueno, eta hau zergatik da importantea, hau da aldarea, ez? Hori da belaza, hau hartu dut joan den ostiraren izan zen itzaldia? Aste azkenean, eren egun, dola 3 egun, hori da. Dola 3 eguneko itzaldi bati lapurtutako zera da, Santelmon egin zuten belazak, Gorrotxategik, Juantxo Agirrek, eta batzuk hartu ditut hortik, eta bideo zatutxo batzuk ere bai, baina hori da aldarea, bai? Aldarea, hau erraten da, Valeria Vitela, Enito, Larae, Botun, Liben, Solbi, bueno, laburdurekin beti ere ez. Eta noski hemen, adieraztetena Larae hori beste 4 lekutan behintzat azaltzen dena. Eta, Euskal jatorriko jainkosa bat, Erromatar Imperioaren hasierako urteetan, azaltzen duten ezadituek, gerora teonimo horiek ja erromatartuko dira. Hau da, hau omen da lehenengo mendekoa, okeraz baldin banago, lehenengo mendeko aldarea da, gerora ja 3. mendetik aitzina ja nekez azaltzen dire Euskal jatorrikoak. Nafarroan ez. Nafarroan ja ez, Akitanean bai, ados. Nafarroa garaian bintzat azaltzen dira erromatar izenak. Baina, antolaketa aritu behar dudanez, interesatzen zitzaidana da mapa hau, ezta? Egia erran mapa honek, hau lapurtu diot Gorrotxategiri duela 3 eguneko itzalditik berriro ere, eta hemen azaltzen dira azaldutako erromatar garaiko aldare horiek. Hitz egiten ari gara, kasu honitzetan Irulegiko eskutik eta Larraera daude 100 urte besterik ez. Gaur arazoa dago, baskorizazio berantiarraren teoriaren dako, izan ere esaten baldin badute, ez,
gaur egun euskararen aitzindaria ez da Erromatar inperioa etorri baino lehenagoko hori, baizik eta Garona garaitik Erromatar inperioen ondotik etorritakoa, baina, claro, lehenengo mendean, agertzen zaizkigunean aldareak eta inork ez du ukatzen aldari horietako jainkoen izenak eta pertsonen izenak euskal jatorrikoak direnik, gaur egun euskarekin harremanetan, nola saltzen duzu, Irulegitik gertuago dago Larunbeko larra, ez da egit, 6. mendeko aferetatik, ez? Ustez, Garona garaitik etorritako uholde horretatik baino, asko zer hurbilago. Eta azkeneko hitzaldi batean okerrez baldin banago, Joseba Baitori ulertu nionaren arabera, kontsideratzen du horiek, azalpen horiek lehenengo mendean direla halako uarte batzuk, nolabait, etorri ziren 4 mende, 5 mende lehenago modu horretan azaldu daitezkena. Gau, printzipioz, muturreko ikuspegi horrendako, Irulegiko eskua eta guzti da beste hizkuntza bat. Ez dakigu zein, baina beste bat. Zeltiberiera denik ere ezin da erran, Iberiera denik ere ezin da erran, beraz beste bat, baina ez dakigu zein. Eta hor, hau lezian abarmena daukate horiak, ez? Gehi aldareena. Egia da, honetan oinarritzen dela, teoria hori, eta da, euskararen aitzindari zen garai hartako baskoieraren zera gehienak lehenengo mendean, 2. mendean, 3. mendean hemen azaldu direla. Honetan dauka oinarria. Eta gertatzen dena da, hemen gero eta gehiago azaltzen ari direla. Orduan, ze puntura hartio ez ote den, lan arkeologikoaren ondorioa. Eta asko zer gutxiago hemendik, bai, ez dut aurkitu Araban dagoena, zein da, Josu? Elase, esan hori. Elase, gauz. Hori da, bakarra agertzen dena gaur egun Araba, Gipuzkoa, Bizkaia deritzogun lurralde horietakoa, ez da? Baina ja, Larunben agertzea eta ez hemendik adierazgarria da. Gero, aipatu behar dira hau eta hau ere. Ze oso potenteak dira. Hau da, Aragoiko 5 villas, inguru horretan, Ayerbe eta Artieda Aragoikoak, eta horra saldu dira ere, aldareak euskal jatorrikoekin, kriston lan bat publikatu zen iaz, honen inguruan, eta euskal jatorria azpimarratzen dute goitik eta bera, eta gero Soriako Tierras Altas, bai, horre agertu dira, hainbat. Orduan, ja, baskonizazio berantziarra muturrekoa, ez dakizek, hemen agertzen dira, hemen, ja, uarte gehiagin dira, ez, ziurraski mantendu alizateko hori, baina, oain goz, uartetzak izan omen dituzte, ikusteko. Baina, garai honetan, Imperio Erromatarraren barne gaude, eta antolaketa Imperio Erromatarraren barne da. Horrek, ez du erran nahi, Erromatarrez josita zegoenik lurralde hau, ez da beste bat ere, baizik eta haren kontrol militar, alteko politiko, baina baskoiak biziko ziren, edo bizi ziren, horiek dioten bezala, eta beste, eta ipatzen dituzten oski beste tribu batzuk, ez? Otugoiak, Baraduloak, Garistioak. Eta orduan, ja, Erromatar imperioa erortzen delarik, beste jauzi bat egiten dugu, hau da, Suitzar datu basetik, uste batzu mene hori nintzenean ere datu basea erabili nuen, uste dut oso erabilarria dela. Eta batzen dute, Baskonioia bisigodoak hemen sartu dira, bai? Bisigodoak sartu dira, eta naiz eta Erromatarrekin, dirudienez, hemen bizi zirenak konpondu ziren, Baskoiek, bisigodoekin ez ziren horren ongi konpondu. Eta Frankoekin ere ez omen ziren horren ongi konpondu. Eta ondorioz, hemen ja 500. urtetik 400 500 hasieran ja Imperio Erromatar hori bertan bera doa. Eta hor sartzen da, beti ikastolatik bintzat irakatsi ziguten, eta nik dela oso gutxira arte erabili izan dudan esaldi hori, ez? Mende ilunak, ez? Ez dakio, mende ilunak. Erromatar imperioa gainbeheran, eta Iruñeko erresuma sortu hartio, mende ilunak. Xabier Irujok aipatzen zidan aspaldi, ez gaizka, mende ilunak ez, eta berora, Monteanok egindako liburuan Mikel Pozoren tesian oinarrituta, nahiko argitzen da. Eta hemen aipatzen dutena da, mende ilunak ez, da borroka garai bat, non
Monteanok erabiltzen du Señores de la Guerra deritzo, baina uste Mikel Pozok beste esamolde bat erabiltzen du teknikoagoa. Baina, ulergarriagoa da Señores de la Guerra, dirudinez, ematen du Afganistan garai batean, ez da. Baina badirudi, bai, zazpigarren mendean, eta ia 8. erartio, horretaz gaudak aipatzen dituzte, eta ezote ziren danak baskoiak izanen, ez da. Eta ze puntura hartio ezotzi ziren bizi, bertatik pasatzen zirenei erasotzeagatik, eta hor dator ere horregako luzaideko pasabidea erabiltzea altxorrak lapurtzeko, eta dirudinez inguru horretan autoantolaketa modu horretan oso bortizki borroka eginez Bisigodoen aurka eta Frankoen aurka, ez? Eta pum, gero Asturiar erresuma sartuko da hemendik, tarte batzuetan ere bai, eta mendebaldeko leku batzuetan egonen da. Hori eginen dute, nork esaten zuen, horrein aditu ez nahi zorritzen, ebatzen duzik. Sartzen zenean Asturiar erresuma, eta bere kontrolpean zegoenean Araba, deitzen zituen populazioak alabesez. Eta ez zuen nean kontrolatzen, eta aske zirenean, orduan ziren baskoiak. Horrela, kasu horretan, horrela azaltzen zuen. Bueno, tira. Hor daukagu Horreagako batalla, behar bada Señores de la Guerra, Monteanok aipatzen duen horren adierazpen nabarmenena. Gero, Iruñeko Gaztelu plazan agertu zen herritu musulmaneko hilerri hori aintzat hartuta, eta ondoan kristau hilerri bat garai berekoa, eta badirudi beste hainbat lekuetan ez bezala lur inguruotan erlijioen arteko harremana etzela txarra, eta gainera gertu dira, abenaren arabera, Ipar Afrikako jatorriko ezurduraketa, baina baita basko jatorrikoak omen diren beste ezurdura batzuk, baina musulmanen erara ehortzita, esan edo islamizatu ziren, kristautu ziren bezala. Beraz, eta garai hartan ere, La Chanson de Golanek literarioki aipatzen du musulmanak egon zirela, bataila horretan, ez euskaldunak izain, baina behar bada bietarik zeuden, eta musulman euskaldun batzuk egon zitezken tartean, ez da, batek daki. Baina, gero, hemen dago egituratze eta antolaketa hori ze puntura hartio, hasten garen benetan modu politikoan eta eraginkorrean antolatzen, Eneko aritza ipatzen da, hori baino lehenago nahi nuen, nahiz eta pixka lehenagoko den Eneko aritza, Zentzebereko mapa berriro erakutsi, igual ezagutzen duzue, baina Baskonia agertzen da 9. mendean mapa batean, besterik gabe, ukan dezagun buruan. Baina honetara itzuli nuen, 9. mendean, hor Kolumbia enziklopediak nola erabiltzen duen esaldi hori, eta enziklopedia katolikoak nola erabiltzen duen beste hori, ez? Gaskoniako dukeak, dukerriak jarraitu zuen, baina Euskaldunek behalaxe 9. mendean, bere gaur egungo lurraldean, Iruñean, Nafarroako erresuma hartzen du, Iruñeko erresuma sortu zuten, ez Nafarroakoa, eta bestean ere, katoliko enziklopediak, esaten dueneko arista lehenengo erregea. Musulmanek ez dute erregetzat jotzen emirtzat baizik, pixkat bajuagoa, beraien kontrolpean balego bezala, eta litzatek garritzeko, ez, kontutan izanik, harreman familiarrak ere bazirela Tuterako musulmanak eta Iruñeko ustezko kristauen artean, ez? Eta horren adierazgarri, Iruñako erresuma sortzen dena, hor jarri ditut izen batzuk adierazgarri, ze Eneko ere agertzen zaigu gure, badaukat, nunbait apuntuta ze dokumentutan agertzen den, baina Eneko izena da, minus batetik agertzen den izen bakarra gaur egun ere erabiltzen dena. Eneko, guanako musulmanintzat, ez? Inigo, Eneko, guanako iben guanako, Eneko, Enekoitz, baina Eneko agertzen da dokumentu batean minus batean, ja. Bakatillo bat Eneko ditzen dena eta bidali nion dokumentu atorregatio badakit hemen daukadara. Orduan, 9.
barkatu, 10. mendean ja noski, ja nabarmen, Iruña, ja garai arteko nazarteko zuzenbide subjektu gisa egituratutako egitura politiko bat da, eta gerora garatuko da Nafarroako, Iruñeko erresuma 12. mendera artio, baina antxo nagusia aipatzen dugu hain zuzen ere 1025 daukagulako tartean, eta ja bideo pare bat erakutsita pasatuko diot lekukoa Josuri. Hemen nola Columbia Encyclopediak hitz egiten du, The Kingdom of Navarre egia erran da Iruñeko erresuma, baina bakizu askotan ja holakoetan aldatzen diote Iruñari hartzen diote Nafarroa. Eta hor zen du, bai, hor euskaldun guztiak batuta zeuden egitura juridiko politiko berdinean, ez? Eta hemen, ez dut jarriko. Hemen duela 3 urte edo egon nintzenean, jarri nuen bideo bat zuzen garai hau azalduz, baina nahiago dut Juantxo Agirreren hitzak, duela 3 eguneko hitzak erakustea, bestela luzatu ginen naiz. Izan ere, itzuli nahi dut Larunbera, eta itzuli nahi dut Larunbera Altzorekin harremanetan jartzeko. Igual zuetako batzuek badakizue harreman bat dagoela. Larunbe eta Larraia aurkitu zen lekua eta Altzoren artean. Osea, ez da bakarrik hemen Gipuzkoa azaldu dela. Baina nik azaldu baino hobedu ustea Juantxo Agirreri azaltzea eta horrela badokazue beste notizia bat. Ez baldin badakizue. Bueno, hau da, nola litzateken Ertaroko monasterio, ez hor agertu dena. Don Esteve, Arriondiko Don Esteve, litzatekena dokumentuetan horrela agertzen da. Este templo nos parecía que era del siglo XI, del siglo XII, del siglo XIII, y queríamos definir todo ello espacialmente. Finalmente, sacamos toda la cabecera, excavamos 2 de las naves y nos encontramos que la tipología de los ábsides, en los 2 laterales, los de la epístola y el evangelio semicirculares, y el central ochavado hacia el exterior, consultando con expertos, porque nosotros no sabemos de todo, con Carlos Martínez Álava, nos señaló que este era una construcción que tenía que ser de la segunda mitad del siglo XI, que tenía que ser pues del 1050 a 1100. Quiero recordarles que aquí en San Telmo tenemos una magnífica exposición sobre el milenario de la primera mención de Guipúzcoa, que es también sobre un monasterio que se menciona en el 1025, en Altzoazpi. Y cuando decimos cómo sería aquel monasterio, ahora en el edificio de la Edad Moderna que tenemos en Altzoazpi, pues vemos un edificio de la Edad Moderna, una iglesia de las típicas que tenemos, pero abajo, en una especie de sótano, se puede ver también un ábside semicircular. Sería interesante poder saber si ese monasterio, que también era el reino de Pamplona, como este de aquí, coincidirían en la tipología arquitectónica. Al interior, generalmente, en estos templos lo que encontramos son suelos de tierra batida, y si encontramos aquí, como en uno de los ábsides laterales, Zintzilik daukazue, osorik entzun dezakezue zintzilik daukazuelako. Eta hau da aipatzen zuena, ez? Oraingo okerrez baldin banaiz. Bueno. Y también nos salen pues bastantes fragmentos de monedas. Muchas de ellas y mayoritariamente pues son del siglo XII y de principios del XIII, como estas que pueden ver aquí. Se da generalmente una construcción de estas estaba impulsada por la monarquía pamplonesa, por el reino de Pamplona, y estamos en un momento en el que se están construyendo los más importantes monasterios que hoy en día conocemos en Navarra. Estamos en el siglo XI, en el siglo XII, en el siglo XIII, y aquí con Sancho VI y con Sancho VII es donde nos coinciden la mayor parte de los materiales numismáticos de esta época.
Claro, Sancho VI también es el rey que funda, que le da el fuero aquí, a Donosti, y también posteriormente, a los 2 años, se lo da a Vitoria-Gasteiz. O sea que nosotros estamos en el reino de Pamplona, somos del reino de Pamplona, nuestros valles de aquí, nuestras ciudades de aquí, y cuando están impulsando los fueros de aquí, cuando vemos la primera mención de Alzoazki, del monasterio de San Salvador, también están construyendo aquí en la Lupe. Es todo parte de una política del reino de Pamplona de asentarse, de controlar el territorio, de controlar la población, de dominar estratégicamente y de decir, aquí estamos. No es solo un sitio para dejar. Bueno, berriro diotsuet zintziri daukazue eta osoki entzun daiteke. Bueno, hor ja pasatuko gainateke Antxo Jakitunaren gana, eta Iruñetik Nafarroarako aldaketa horrekin Antxo Jakitunarekin, ez? Berak aldatzen dio, egia erran 1172 da azaltzen den lehenengo aldia okeraz baldin banago dokumentuetan, eta orduantxe, begira hemen, suitzarrek jartzen dute alako marra bat, kuriosoa da, ez da? Mendebala eta ekialdaren artean. Ia 1100 piko garen urtea, ari dira esan dugu, Errioxa ere ben barne bilduta dago. Eta hala ere, leku bietan jartzen dute Navarre, bueno, 1150 litzateke Iruña eta Iruña, oraindik ere. Juan Txoktiben bezala. Eta orduan, iruditzen zait interesgarria izan daitekeela hori bai, hemen berriro ere gogoratzea, hemen zen? Bai. 1025 urte horretako kontestu politikoa bideoan, ezta? Eta jarriko dizuet hori. Zuetako batzuek ikusia duzue. Sancho III el Mayor y su sucesor. Barkatuko didazue, pentsatzen euskarazko bertsioa hartua nuela, ze aurrekoan hemen erakutsi nu eta dirudienez espainolezko bertsioarekin etorri naiz. Barkatuko didazue, Por cierto, entzuten, esan behar dut, piztela, lehertu egin ez barrutik. Entzuten dugun ahotsa, gaur egun da, Radio Televisión Espainolako zuzendaritzako kontseilari batena. María Solana, parlamentaria izan. Durante el siglo XI, la expresión jurídica e institucional de Baskonia, el reino de Pamplona, es fuerte. Incluso llega a controlar territorios vecinos como consecuencia de alianzas, matrimonios y herencias. Es la calma antes de la tempestad. Sancho Garcés III, al que los historiadores llamarán después Sancho el Mayor, va a ser el rey que gobierne directa o indirectamente sobre casi todos los territorios vascónicos, peninsulares y continentales. Además, como consecuencia de sus herencias, extenderá su poder sobre otros territorios, algunos de ellos de raíces vascófonas, como el Pirineo Central o la Bureba. A su muerte, Sancho III establece que, en aplicación del derecho navarro, los territorios del reino, las tierras vascónicas, queden en manos de su primer hijo tras su matrimonio, García, y otorga al resto de sus hijos la gobernación sobre otros territorios, siempre dependiendo del rey de Pamplona. Las envidias y las ansias de poder fueron más fuertes que los lazos de sangre. Fernando mató a su hermano mayor, García, en la batalla de Atapuerca y se hizo con los territorios más occidentales del reino pamplonés. Más tarde, la traición de un tenente, un representante del rey de Pamplona, propició que buena parte de las actuales Vizcaya y La Rioja cayesen también en manos de Castilla.
era Íñigo López, precursor de la Casa de Haro, el primero de toda una saga. Prefirió ser señor feudal hereditario con Castilla que simple funcionario del reino vascón. Resulta casi imposible poder interpretar 1000 años después las consecuencias que en aquella época pudieran tener estas confrontaciones de las élites en los habitantes de los territorios que se disputaban. Lo que sí parece evidente es que la erosión lingüística, el retroceso territorial de la lengua de los navarros, del euskera, se produce con rapidez en estas llanuras occidentales, bajo dominio castellano, y en las meridionales, bajo control musulmán. La evolución del dominio político posterior del reino de Pamplona estará en buena medida a merced de alianzas, matrimonios y situaciones de mayor o menor control sobre el reino por parte de reyes privativos y vecinos, que en ocasiones evidencian un claro interés por apropiarse de los territorios del reino pirenaico. Bueno, eta besterik gabe gogorarazteko, hau da honen garaia ere, aipatu genuen egon nintzen, interesgarria delako, ez? Hau da Lingua Navarrorun dokumentuaren garaia, hau da benetan testua, ze askotan aipatzen da Lingua Navarrorun, hau ez da Antxo Seigarrenaren dokumentua, baizik eta bere koroapean izan zen epaiketa bat, eta epaiketa horretan testua da editauten talis diferentzia inter horti leoarriz et aseari umea et successore seorum, horti leoarriz fatziet ut Lingua Navarrorun utitxitur, erodikatur unai maister, et aseari umea fatziet buruzagi uen boluerit. Beraz, zergatik Nafarren hizkuntzan erraten den bezala, unai maister, ez? Unaien maistera. Horregatik dakigu zer den Lingua Navarrorun. Naiz eta batzuek ala ere esaten duten ez Lingua Navarrorun dela erromantzea, ez? Eta gero da, etorriko zaigu, Antxo Azkarra, 7. hau da desastrea. Naiz eta oso egorzketa epikoa daukan horreagan, baina desastrea dator eta badakigu lehenagotik ere kontziliotan Nafarroa egon zela, Iruña, kasu honetan, hau beranduxagoko ilustrazio bat da. Eta bukatu da, ze hortik aitzina, badakizuen bezala, eta aipatu den bezala, konkistaren ondorioz Gipuzkoa ere, eta Gipuzkoa hori gaztelaren koroapean geldituko da. 1200 urtetik, eta hortik aitzina, mendebalde eta ekialdeko lurraldeen arteko ikamikak sustatuko dira, eta afera banderizo guztiak, baina horrez nahi sartuko. Beraz, Josu nire eskutxe dut, mila esker,